Euskal Herrian makina bat leku daude bizitatzeko modukoak, bizitatzea merezi dutena. Kurgul esaterako, apirilaren hogeita zazpirarte, askotariko jarduerak eta gitaldiak antolatu dituzte, lekua ezagutarazteko asmoz. Aste santuari begira gurtzane eskaintza zabala hemen urgulen. Bai, Eskaintza zabala dago, bai e, bizitan etortzeko, baita jarduerak egiteko, aurrekin etortzeko, urgun laukera aukera erakargarria da, azte santurako. Konta idaztu, gaude une honetan? Ba, une honetan, motako gazteluan gaude, hor gaztelu, e, gazteluan ter, terrazan, justo hor e, Jesusen bihotza hor e, eh? dago. <laughs> eta nik uste, donostia ikusteko tokirik ederrenetariko batean gaudela. Mm -hmm. Hemen pista ikusgarria dago. Lehenengo geldialdia, historiaren etxean, hemen zer? Hemen, donostiaren historia modu er, harin eta errez baten ezagutzeko aukera. Mm Horrela -hmm. esango nukenik, edo zein... E, adineko jentea etorri daitekeela eta Donostia apur hobeto e, zau, aukera duela. Eraikina berez jatorrizko gaztelua da, e, jatorrizko gaztelua erdiarokoa da eta oso ohikoa izaten san eta altuenean gaztelu bat eraikitzea. Erakusketa dagoen atala esate baterako kuartelak dira, hoiek 18, 17, 18 megarren mendean egin zirenak. Gaur egun kapila e, kapilla dagoen tokia gobernadoraren etxea zen. Urrengo geltokia. Gobernadoraren bateria berez jatorriz e, urgulmendia bateriaz beteta egoten zan. Pentsatu beharko dugu e, Donostia oso toki estrategikoan egondala eta historian zehar ba, bueno, ba, borrokak eta eta guda ezberdinetan ba, bueno, parte hartu izan duela. E, Horra urgulmendia gaztelua e, ahazten moduan urgulmendiko e, baluarteak eta bateriak ere ahazten doaz. Eta horren adibide bat izango litzateke. Kasu honetan itxasoa e, babesteko. Eta azkenik liburutegia. Bai, damen baterian dagoen e, liburutegia, berriz ere, urgun mendiko bateria baten gaude. E, hau portutik hurbilen dagoena da, e, portutik oinez igotzeko modukoa da. Eta kasu honetan gure aurrean ditugunak, e, kainoik eta berrienak, e, mende arremende bukaerako kainoiak dira. Liburutegian zer egiteko aukera? liburutegian gauza asko egiteko aukera. liburutegian irakurtzeko aukera. Eguraldi e, polita badago liburuak hemen kanpoan irakurtzeko aukera. Ez da plantxarra, eh? Ez da plantxarra. Irakurtzen, bukatzen espadozu, maileguak egiteko aukera eta etxera aukera. E, Ipuin kontalarik? Ipuin kontalariak eta eta, eta, eta marionetak ere izango ditugu, aztenen eta ostegunetan edo jarduera egin nahi baldin badegu, doan da, zerbait ordeindu behar da? Urguleko jarduera oro doan da. Tokiak bete arte, doan da. Eta izenik ez da eman behar. Izenik ez da eman behar, ez etorri egin behar da. <risa> <risa> Iaren hogeita zazpira arte beraz, eskaintza zabala hemen urgul tailerrak, jarduerak eta nola ez, ikuspegi ederrau ikusteko aukera, oporretarako plan ez zinobea, donostiatik, hasierrotegi euskal herria zuzenean.